Bakebideak elkartasun eguna antolatu du abenduaren 15erako, izan ere gogoratu behar da uztailaren 23an blokeo eguna antolatu zela, Jon Parot eta Jakes Esnalen baldintzapeko askatasuna eskatzeko, 1700 pertsonek hartu zuten parte eta atxilotuak ere izan ziren egun hartan. Gaur egun 20 pertsona dira oraindik auzipetuak eta hildo horretan, abenduaren 15ean 11 bake artisauk erantzun beharko diote trenbidetako ekimenari Akizeko auzitegian, eta beraz bertara joateko deia luzatu dute. Arratsaldeon ikusentzuleok, auzitegian jarraituko dugu, kasu honetan Baionakoan izan ere 3 lagun kondenatuak izan dira trafiko sare baten bidez etorkinei muga pasatzen laguntzeagatik. Eta musikarekin amaituko dugu gaur, Estrikaia taldeari amaiera eman ondotik, Bazka izeneko taldea sortu dute Euskal Herriko 5 musikarik. Ezagutu nahi badituzue, ez galdu gure saioa. Uztailaren 23ko blokeo ekintzaren gatik, 2 auzi ireki dituzte epaitegietan, hala iragarri dute bakebideak eta bakegileek. Bata trenbidea mozteagatik eta bestea A73 autobidea trabatu izanagatik. Irriskatzeko beharra sentitu ginuen eta ejan bezala hemen eskubideak zangopilatzen direnean, jakin behar da legalitatetik ateratzen entzunak izaiteko. Ekintzak 1700 pertsona atera zituen kalera udabetean, Parot eta Esnal presoen askatzea aldarrikatzeko, eta 26 atxilotu utzi zituen orotara. Orain, horietatik 20 auzipetuko dituzte. Egindakoa asumitu egiten dute. Ustut denak asumitoa genuen aintzinetik, eta beraz burua gora goaz, ekintza beharrezkoa eta ekintza zilegia burutu dugulako. Zilegi zen, ilegala, baina zilegi. Eta gainera mugimendu orokor batean kokatzen dugu, gure egun hortako engaiamendua. Trenbidearen auzia Akizen igaroko da, abenduaren 15ean. 9 eragile epaituko dituzte bertan, trenen zirkulazioa oztopatzea leporatuta. Ideiak argi dituzte, bertaratu beharko dutenek. Ez giraan gure buruaren suritzeko, dena denuka ezina da, arau batzu frantses legediaren araberako arau batzu hautsi ditugu. Orain helburua da, biztan dena mamiaz gaitezen, bada auzi politiko bat gure iduriko jengibelean eta parada bat izanen da horretarako. Berezitasuna da landesetan epaituak izan girela Akizen eta ez da Baiona. Hango epaileak ez dira baitezpada jakinean hemengo egoeraz. Gure lana izanen da kontekstu hori orduko kontekstua oroitaraztea Akizeko epaileeri, eta nik esperantza badut. Aski argi balin magira, konprenitzen aldu, ulertzen aldu Akizeko juge batek. Bakegileek ere Akizera jateko deia egiten dute, auziperatutakoei sustengua adierazteko, baina oro har mobilizazioaren ondorioa emankorra izan dela sinetsita daude. Emankorra izan dela, lehenik eta bain Jon eta Jakes Euskal Herrian direlakotz, eta gero eta azpimarratu duguna berriz ere frogatu dugu aietez geroztik Ipar Euskal Herrian hartu den engaiamendua zintzoa, haundia eta nik ejango nuke konpartitua dela. Autobidearen gaineko auzia berriz otsailean izango da, Baionako auzitegian, eta 11 pertsonari leporatzen zaie trabatzea eta prefetak debekatutako protestan parte hartzea. Aireportuan ekintza egin zuten 6 bakegileek aldiz, 300 eta 50 euroko herri ekarpena egin behar izan dute. Sare antolatu baten bidez etorkinei muga pasatzea laguntzeagatik 3 pertsona kondenatu ditu Baionako auzitegiak. Iragan ostiralean Indiako nortasuna duten 3 gizona atxilotu zituzten Miarritzeko ordailekoan eta Bordeleko norabidean. 3 gizonek furgoneta banak gidatzen zuten eta 31 etorkin garraiatzen zituzten. Epaileak 23 eta 36 urte bitarteko 3 gizonei 8 hilabeteko espetxe zigorra agindu die eta frantses lurraldean egoteko debekoa ezarri die 10 urtez. Akusatuen abokatu baten iritziz elementuak falta dira sare antolatu bat dela baieztatzeko. 3 gidariak ez dira toki berean atxilotuak izan. Juridikoki ulertezina iruditzen zaio. Deux véhicules du troisième, c'est difficilement compréhensible d'un point de vue juridique. Auzian prekaritatearen gaia presente izan dute defentsaren abokatuek.
Oui, parce qu'en plus, dans ce dossier, effectivement, on s'aperçoit que les gens qui sont sollicités pour effectuer les transports, ce sont des gens qui sont Txosten honetan ohartu gara bidaiak egiteko hautatuak diren pertsonek zailtasunak bizitzen dituztela. Egoera pertsonal komplikatuak bizitzen dituzte. Bidai hori trafikatzaileek antolatzen badituzte, argi da egoera hori baliatzen dutela. Bidariak euro batzuk irabazten saiatzen dira, baina ez dute irabazian dik lortzen. Horiek ez dira trafikatzaileak, benetakoak atxilotu beharko lirateke. Mais qui, eux, ne font aucun bénéfice réel sur ça. Ce ne sont pas eux les trafiquants et qui font de la traite d'êtres humains. Ce sont des gens bien au-dessus qu'il faudrait rechercher et interpeller. Ikerketaren lehen elementuen arabera furgonetan zeuden etorkinak India, Pakistan eta Bangladesekoak ziren. Kondenatuek deklaratu dutenez, Portugaletik Parisera eraman behar zituzten. Estrikaia taldea desagertu eta proiektu berri bat sortzeko elkartu dira Txomin Urriza, Galder Izagirre, Odei Esteban, Fer Apoa eta Erik Berganza. Taldearen sorreraz aritu da Txomin Urriza endaiarra. Bazka taldea talde berri bada, jok talde bat da, zentzu zabalean, eta nungoa giren zaila da jaiten taldekide bakoitza Euskal Herriko punta batekoa delako, baina jaten aldugu bihotza Irunen dela. 80-80 hamarkadako roka jotzen du bazka taldeak. Estrikaian punk eta hardcorea egiten genuen, beraz erritmo biziak, hola ziztu bizian jotzen genuen, eta bazkarekin pixka bat mantxotu dugu. Eta bereziki 80 hamarkadako jok eraginak ditugula jaiten dugu, beraz izan daiteke noiz roka, grunja, popa ere bai zentzu batean, eta hori dena hartu eta olako jok aski indartsu bat. Orain arte egindako kontzertuetara hurbildu den publikoa hitz egin du Txomin Urrizak. Beharra izango da beti musika estilo guzietan beharra duen jendea. Guk irri egiten dugu, nik 35 ditut laizter eta gazte sentitzen naiz oraindik, baina ikusten dugu publikoa gure adinetik eta nire adinetik gorako publikoa dela. Beraz, publiko zaharra edo heldua edo zakin nola ditu berzaion, eta gazte gutxiago biltzen direla. Nik uste gazteak gaur egun beste musika batzu entzuten dituztela, masiboki diot, biztan da badirela gazteak heldu direna gure kontzertutara, baina uste gazteak beste kontzertu eta musika batzutara buruz doazela. 9 kantuz osatua den basoaren ilunean dantza izenburua duen diskoa atera du taldeak. Kantuen letrek zer jorratzen duten aipatu du gitarra joleak. Letrak Fernandok idazten ditu, kriston talentua du idazteko, eta zer jorratzen duen kantuaren arabera zaila da jaiten, berak berluke adierazinik baino hobeki, baina denetarik. Batzu oso esplizituak dira, bada zubiak izena duen kantu bat eta hitz egiten aipatzen du mugak daudela estatu batzuetatik bestetara, eta muga hauek ez dietela baimena ematen jende batzuei libreki zirkulatzeko, eta jende horiek ongi etorriak direla gure herrialdetara, noski ari naiz errefuxiatu ez eta migrante ez. Holako letra daude oso esplizituak, oso zuzenak, eta beste batzu implizituagoak eta bakoitzaren ulermenari irekiak. Bazka taldeak hainbat kontzertu aurreikusi ditu datozen hilabeteetarako. Hala nola, abenduaren 15an Arrasaten, 16an Leitzan eta 17an Hondarribin. Taldeak etorkizuna nola aurreikusten duen galdegitean. Gu momentua bizitzen ari gira, deitzen dugu jendea kontzertuetara etortzea orain, gero ezpaitakigu ere zer gertatuko den. Ikusentzuleok bazka taldeak Donibane Ziburuko gaztetxean eskinitako kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!